Kaixo, Juan Mari Beltran naiz, eta azaroren 10ean, Aitzina Folk dela eta kontzertu oso berezia eskainiko dugu Gasteizen. Festival solidario honen helburua Ataxia Telagiektasia izeneko sendabiderik gabeko gaixotasunaren inguruko ikerkuntzan laguntzea da. Horixe bera izango da gure kontzertuaren bitartez egingo duguna eta zuk gauza bera egitera gonbidatzen zaitugu. Beraz, gogoratu, azaroaren 10ean Artiumnen itxaroten zaitugu arratsaldeko 8:00. No os perdáis el concierto que ofreceremos el próximo día 10 de noviembre en Aitzina Folk.